Ui? Ui, ama. Hau zen? Jo, sagar bat hemen. Honekin argazki bat ateratzeko. Ez. Zer gehiago dugu hemen? Hori jateko, hoixe bera. Eta gozet, pina, nana, hau ere, jo, bai, patxantxarion janaria jatekoa, bidaietan jatekoa. Zukaldeko gauza gaude, hemen, bai. Haber utzuk izan, hau? Barritak iteko, labean sartuta txokolatezkoa batzuta. Hori, argazki ateratzeko honek ez dugu balio, baina horren beste janaritak, nik pixka bat gozetzen hasi nahi, pixka bat. Bai, batzuk behiratzen ari zineten, baina, bai, orain ikatuzarete, bai. Ba, aizue, begira, gozea pixka bat, kentzeko eta indarrak hartzeko, guk ezagutzen dugu, txantxariak ezagutzen dugu, esku jolas bat, txokolatean esku jolasa eta horretarako bakiztu zerin behar dugun, bikote bat behar dugu, eta eriko duguna da saiatuko gara, haundi bat txiki batekin elkartzen. Orduan, hori da. Altzaldi moduzu begira, hemen horratzean gainera badago jende pila bat eta aprobetxa dezakegu haundiekin ere egiteko. Orduan, saiatu animatzen, ia animatzen diren eta etorri plaza, etorri urbildu pixka bat, eta hola, haundi batek beste txiki batekin egingo du, bale? Esku jolasa begira, hemen badago bat, animatu dena, bai? Ez dut, bueno, igual, gero bukatuko dut, bezala nahi baduko. Orduan, saiatuko gara, horratzean zaudetenak oso erraxea da, zuek izan pazientzia handiekin pixka bat denbora gehiago beharko duzu ikasteko, baina lasai, segituan ikasten da, bale? Zuek izan pazientzia haiekin, oso erraxea da, begira, erakutsiko dizuegu, bale? Bikoteka zaudete batzuk, eta bikotez, ba, primera, nori erakutsiko diozu? Hori da. Orduan, erakutsiko dizuegu, bueno, saiatuko gara, Antxon, erakutsiko dizuegu nola den, eta animatzen zarete gehiago, bale? Orduan, txoko esaten dugunean, elkarri begira gaudela, egingo dugu, txoko, nola? Txoko, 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 bai? Txoko, osongi, hori argi gelitua, eta? Bai? Atzean ere bai? Txoko, bai? Atzean ez duten, eskoak ez duten patriketatik ateratzen ere. La ez duten dugunean, eskuak itzuliko ditugu, eta la, honela egingo dugu. La, bai? La, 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 hori da, aizongi batzuk animatzen ari direla, hola exe, la, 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 eta azkena nola egingo dugu, eskuak honela, bai, eta te, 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 bai, argi gelitua, ordan, 3 mugimendu ditugu, bale? Baina, faltatzaigu gauza importante bat, esku jolas guztien aurretik, eskuak berotu behar ditugu, bai? Orduan, otzotza egituztuta, hoixe, orduan, hori da, berotuko ditugu eta horrela hasiko gara, bale? Hori da? Txo, ko, la, te! Txoko, txoko, la, la, txoko, txoko, te, te, txoko, la, txoko, te, chocolate, choco, chocolate, choco, chocolate, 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 choco, chocolate, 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 chocolate,
gorputze batal guztiak ezagutzen dituzue? Bai? Gorputze batal... Bueno, ikusiko dugu iaia den, bai? Orduan, gorputze batal batzuk izendatzen nago gara, eta mugitzen. Eta ia, zanaltatzen. Ezagutzen dituzuen ze gatalak, atal mordeska bat, gorputzeko atal mordeska bat. Zuek ezagutunak ez dut txantxari honetxea? Bueno, dakizun bezala, herritarri biltzekaren ez baditugu etxe bat, baina gehiago. Herritarri oie guztiak erakutsiko dizkizuegu. Nik etxetxo bat daukat, ederra, horretzue! Atea jotzen dut, horrela, horrela! Leioak ireki, horrela, eta horrela. Ta tximiniatik, kea gora doa. Nik etxetxo bat daukat, ederra, ederra. Atea jotzen dut, horrela, horrela. Ireki, horrela, horrela! Ta tximiniatik, kea gora doa!
Nik etxetxo bat daukat, ederra, talerra. Atea jotzen dut, horrela, horrela. Taleioak ireki, horrela, horrela. Tximiniatik, kea gora, gora, doa. Txetxeak ez daukatxe biderik! Nik etxetxo bat daukat, ederra, talerra. Atea jotzen dut, ding-dong, ding-dong. Taleioak ireki, horrela, horrela. Ta nire etxeko tximinia elektrikoa da. Ama! Ezagutu dituzte gure etxe batzuk, gure etxe batzuk. Bueno, baina gure etxeak ezagututa gero, guazen, zeren bila? Kameran bila, guazen kameran bila. Saiatuko naiz. Media batzuk, osongi, honekin kriston argazkiak aterako ditugu, ez da, hola ese? Ez, honek argazkiak ateratzeko ez dugu balio. Zer gehiago, ui, mira, txantxarion DVD-ak. Batek ezagutzen ditu hemen, ez da? Txantxarion, bai, esan diratze bai, ez? Bai. Bai, hemen DVD batzuk. Abai, earti. Eta, ui! Hau, opariak egiteko papera dugu. Aizue, kamera ez dakit oraindik non dagoen, baina nik jakin nahiko nuke, noiz erabiltzen dugu oparitako papera. Gure urte betetzea denean, aizue, egingo dugu, nik enteratu nahiko nuke zuek urte betetzea noiz egiten duzuen, noiz betetzen duzuen. Badakizue, urriak 15, otsaila, uztaila. Bale, berira, gauzatxo bat egingo dugu denako naino etortzen aizatelako. Gauzat egingo dugu, berira, plazan, denan makurtuko gara eta kantuak gure hilabete esaten duenen altxatuko gara. Bale? Makurtuko gara denako remetxe plazan, hori da. Eta kantak joan bezala, salto, kalagunak agur, agur, itxaron, eta geldirik gelditu barko dugu, bale? Oina? Otxaldian jaio den, azutitu dadila. Otxaldian jaio den, azutitu dadila. Salto, kalagunak agur, agur. Itxaron! Geldi. Joan jaio den, azutitu dadila. Otxaldian jaio den, azutitu dadila. Salto, kalagunak agur, agur. Itxaron! Geldi.
Beste eskua. Lagunaren eskua. Haupa! Ia zer bat horren? Hau da nire besoa luzea benetan, hau da beste besoa luzea benetan, hau da zure besoa luzea benetan. Lula, lula, lai, koroan nalai. Lula, lula, lai, koroan nalai, alai. Hori da, zabalduko dugu korroa berrez. Zabalduko iratzen bat espazio dugu nire plata. Holaxe. Guain ukondoarekin. Ukondoa. Hau da nire ukondoa zorrotza benetan, hau da beste ukondoa zorrotza benetan, hau da zure ukondoa zorrotza benetan. Lula, lula, lai, koroan nalai, alai. Lula, lula, lai, koroan nalai, alai. Guain belauna. Noto belaka. Nire belauna gogorra benetan, Bai. hau da zure belauna gogorra benetan. Lula, lula, lai, koroan nalai, alai. Lula, lula, lai, koroan nalai, alai. Bai, Maria! Koroan nalai, alai. Haupa! Hau